Gipuzkoako Foru Aldundiaren adimen lehiakorra ekimenaren inguruan Ekai Center eta Garen enpresarien elkarteak adimen lehiakorra enpresa txikietara eramateko proiektu bat jarri dute martxan. Baina, zein tresna erabilitzakete enpresa txikiek adimen lehiakorra inplantatzerako orduan? Jarraian, adimen lehiakorreko atal bat, hau da, merkatuko adimena gehien bat lantzen duen tresna aztertuko dugu. Tresna honen izena TradeMap da, eta gehien bat nazioarteko merkatuak aztertzeko da erabilgarria. Tresna honek, nazioarteko merkatuen adierazleen bitarteko grafiko edo mapak eskaintzen ditu. Esaterako, esportazio, eskari, merkatu alternatibo, atzerriko enpresen eta barren inguruko informazioa eskaintzen digu. 220 herrialde eta 5.000 produktuen inguruko informazioa biltzen du, eta benetan aberasgarria den tresna bat da, eta gainera doakoa. Egia esan, TradeMap tresna interesgarria da enpresa txiki eta ertainetarako. Batez ere, nazioartean lan egiten duten enpresa, baina baita ere atzerriko hornitzaileak dituzten erentzat. Azken batean, atzerriko merkatu edo merkatu alternatiboan informazioa aberatsea eskaintzen du. Gaur egungo mundu globalizatuan, ezinbestekoa da beti ere sektorearen edo industriaren arabera, nazioarteko merkatuetan izatea, eta tresna horretarako eman beharreko lehenengo pausoa arrazten du. Tresna hau nazioarteko merkataritza zentroak garatu du, eta nazioarteko merkatuetako informazio osatua eta doakoa izatea ahalbidetzen du. Milaka datu base ditu, eta tresna analitiko ezberdinak aukera komertzial detektatzen ahalbidetzeko. Tresna honen bidez, merkatuaren tamaina, hazkundea edo lehiakortasuna konpara dezakegu, edota prezio edo tendentzien inguruko informazioa jaso. Bestalde, herrialde ezberdinen inguruko arlo legala ezagutu dezakegu. Eta hori gutxi balitz, tresna honek enpresa eta kontaktu ezberdinen zerrenda du. Merkatu berri batean sortuz gero, hango ekoizle, banatzaile, hornitzaile edo erakunderekin harremanetan jartzeko aukera eskainez.